Apa. Ondo? Bueno, esan didate, etorriko zinetela, ja etortzerako abisatu zidaten, maskarilla jantzita eta neurtu omen dute eserlekuen arteko segurtasun distantzia, kutsatzeko arriskurik eta egon ez dadin. Dena den jarraian, saiatuko naiz zuek guztiok nire barre eta umore honaz kutsatzen. Ze gogorra hori, Badago monologo bat azteko modu okerragorik. Igual, monologo bat hitz egiten hastea bera, ez da? Hemenik aurrerakoa zoragarria izango da benetan. Txalo bero bat, mesedez! Lagunok, oi. Ongi etorri, 29. Gaztea maketa lehiaketako finalera. Nork esan behar zigun, duela 29 urte, 2020an jarraituko genuenik maketa hitza erabiltzen. Maketa. Hauts pixka bat hartu du hitz horrek, Baina horrelakoak gara gaztean. Gustatzen zaizkigu kontrasteak. Topatuko gaituzu Spotifyn, TikToken eta Instagramen. Baina zure etxeko logelan konpostatutako kantuekin maketa bat osatu baduzu, hartu papera eta boligrafo eta bidali guzu eskutiz bat. Kontrasteak. Gure irratian, entzungo duzu Estatu Batuetako popstar bat eta bertsolari bat. Gaztean, entzungo dituzu Miley Cyrus eta Maialen Arzairuz. Maketa kontzeptuak biziraundu Gaztea maketa lehiaketa instituzioa delako, nire soldataren uste apalean. Bertatik atera dira, EH Sukarra, Zea Maiz, Belako, eta beste 25 talde zoragarri. Denek ere ez dutelako noski arrakasta bera lortu, baina ez alda polita hori, ez da? Batez ere arrakasta lortu duten entzat. Hori da eta maketa lehiaketaren espiritua. Eta hau benetan da polita. Maketa lehiaketa izan da Euskal Herriko historia musikalaren testigu. Maketa lehiaketak ikusi du Gorka Urbizu nola pasa den bizarrik ez izatetik bek betetzera. Maketa lehiaketak ikusi du Izaro jaiotzen eta Kursala betetzen. Maketa lehiaketak ikusi du Etxe abeslaria nola hasi zen kantatzen, eta hori guztia ikusi du maketa lehiaketak. Tarte horretan noski, irratia bera ere aldatu da, esaterako, duela 15 urte, pasa ginen Euskadi gaztea izatetik, gaztea izatera. Baina antza, populazioaren 40% oraindik enteratu ez denez, bueno, lasai. Telleria! Euskadi gazteakoa! Euskadi gaztea entzuten dudanero, 15 urte egiten dut atzera. Eta negarrez hasten naiz. DBH bi, urte gogorra, lagunok. Gogorra izango da, aurtengo epaimaia ere, txalo bero bat, mesedez. Beda. Gogorra bezain objektiboa, hori bai, ala adostu dugulako. Itzaliarriak nahi duzu, listo, ja. Pasada momentu zuen momentua. Nion ala adostu dugula, izango da publiko, zorroz bezain objektiboa, profesionaltasun oso zariko dira, hitz egin dugu eurekin, hitz egin dugu Xabi Donzelekin, Izarorekin, Xabi Bandini eta bere lagun imaginario guztiekin. Eta denak gatoz bat, Rose Escargot, Supernova, Asteroideak, denak konforme. Hori bai, ohar txiki bat, irratiaren izenean, eskatu didatelako eskerrak emateko, argi geratu delako, 29. urtez, gazteok musika egiten jarraitzeko gogoa badaukagula. Eta hori oso polita da, batzuk kontrakoa pentsatu harren, ez da, badago halako diskurtso romantiko bat ere. Eske lehen dena zen politagoa. Niri osaba batek esaten dit hori askotan. Gure garaian, eta horrela hitz egiten du, gure garaian, gazteek beste kasta bat geneukan, beste
beste iniziatiba bat, aktiboagoa ginen. Egia osa honek urte asko egin zituela talde batean, akaso ezagutuko duzu? Eta. Edo barre egingo dugu, ez du, ibirrio hau, berak dio, taldearen planteamentua ona zela zeran, baina lehenengo booma iritsi zenean, okertu zela pixka bat kontua. Eta gu esan da, igual, ja joan egingo naiz. Azken gauza bat gehituta, hori bai. Gora, maketa lehiaketa, zuekin Ainhoa, Vitoria eta Julen Idigoras, txalo bero bat!